justizian ikusten duzu, oraindik lan gehien egiteko dagoen esparruetako bat gisa, kasu askotan berbiktimizazioa aipatu izan du da, sententzietan edo bai bakarrik da, bai deituriko lege horren inguruan ere, nola nahiko erabilera sesgatu egin den magistratu batzuen aldetik, hor ikusten da oraindik? Berbiktimizazioa esparru ia danetan sortzen da, ez bakarrik justizia esparruan, eta justizia bada gure gizartearen isla bat ere bai, ez? Nik uste dut urratsak eman izan diela nabarmenak, eta seguraski oraindik ere emateko modukoak ere egongo dira, baina, zentzu batean, apurka-apurka geroz eta egitura sendoago dago, batez ere ulertzeko indarkeri matxistak dauken konplexutasuna. Eta, formazioa sarritan aipatzen da, eta momentu honetan gure legeak, lege berriak, 2022an onartutakoa, formazioa bada nolabait printzipio bat eta bizkarre zur bat, administrazio orokorrean eta justizian barnen eta zenbat estamentutan formazioa izateko bete behar garrantzitsu bat.